gure basoa oinez, bazango basoa oinez egiteko, eta horiek dire bide, zera, karpea edo pago lizarra, eta bertxea da erramu portugaldarra edo gehien zautu dena loroa, Prunus lusitanica eta Carpinus betulus. Bi espezie horiek aukeratu dugu eta zerengatik nahi baduzu jakin, pizpizket loro hartzen dioguna guk, baina bueno, Prunus lusitanica hori da Nafarroan dagoen toki bakarra aurkezten aurkitzen alden toki bakarra arboloi dago Baztanen, Urritzateko ba eskualdean, ba Baztanen. Eta arbol bat peninsula, Iberiar peninsulan nahiko gutxitu ez dago haunitz, eta Nafarroan erran bezala pues, bakarik Baztanen aurki daiteke, ez? Eta bertze aldetik karpea edo pagolizarra gehiago egiten dioguna guk, hoi Iberiar peninsula guzien, Pirinotik behiti, bakarrik harpatzen alda mendien, osea basa, zera bortzirietan. Igantzi eta arantzan arte hortan eta alere, pues hoi, erreserba naturala bada, ez? Hoi da pixke zerengatik aukeratu ditugun bi espezie horiek, nahiko bereziek eta gure baso bereziek egin behar dutenak.